egoitza elektronikoa e, Eusko Jaurlaritzaren webgune bat da eta bere saugarri nagusia da webgune segurua dela. E, egoitza elektronikoan segurtasuna daukazu e, Eusko Jaurlaritzaren webgune batekin harremanetan zaudela. Ez dela beste edozein webgunea, baizik eta Eusko Jaurlaritzarena dela. Eta horretarako e, zi, e sede edo egoitzaren sigilu bat dauka eta sigilu hori e, hemen ziurtatzen e, da hemen ikusten da sigilu hori daukala eta hemen jartzen du e, euskadi.net e, eusko jorlaritzaren webgunea dela eta izenpe e, izenpek ziurtatzen du E, webune webune hau e, eusko jarlaritzari dagokiola. Egoitza elektronikoan batez ere zerbitzu e, elektronikoak daude. Ordun, e, eusko jarlaritzarekin edo eusko jorlaritzaren sail edo erakunde edo zein erakunderekin e, tramite bat egin nahi baduzu, egoitza elektronikoaren bidez tramite hori egiteko okera daukazu. Hmm? Ordun, e, lehenengorrialdean E, aipatzen dira gehien erabiltzen diren zerbitzuak, etxe bide, etxe bizitzaren zerbitzuak, familiari buruzkoak, e, gizarte gaietakoak, eta eskultza zaieko bekak. Hemen dik, e, zuzenean joan daiteke zerbitzu horiek e, egitera. Eta gero, e, menu batzu daude, e, esate baterako goian dago, zerbitz, e, goian dago menu bat, e, adierazten egoitza elektronikoa zer den, zein zein den egoitza elektronikoa arautzen duen araudia, e, datu ba, datu babesaren e, bueno nola zeintzen diren edo nola babesten diren datuak egoitza elektronikoan eta gero administrazio elektronikoari buruzko gobernuak dituen hitzarmenak. Gero erregistroa e, bueno erregistroaren araudia zein dokumentu mota onartzen diren, gobernuarekin tramiteak egiteko, tramite elektronikoak egiteko, egutegia, zeintzu dira bueno, jaietako egunak eta oi, e, tramiteak egiteko egutegia, e, gero izapideak edo tramiteak, gobernuarekin egin daitezken tramite guztiak, e, lehenengo eta agertzen da nire gestioak, eta nire gestioak iritar bakoitzak e, aurkitzen ditu bere espedienteak. Eta gero, espediente berri bat egin nahi duzunean, edo tramitatu nahi duzunean, e, tramite guztiak agertzen dira familiaren zein, zein, mot, zein, motako tramitea den arabera. Eh? Diru laguntzak, behimenak, ikuskapenak, txartelak, komunikazioak, eta bar. E, gero tresna batzuk daude, ordainketak egiteko, dokumentuak, e, sinatuta dauden dokumentuak egiaztatzeko, ziurtagiri elektronikoak, sinatzeko ziurtagiri elektronikoak nola instalatzen diren eta nola lortzen diren. Eta mm, gero, e, hola, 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 kuriosidade bat, ez, egoitza elektronikoan dago e, data eta ordu ofiziala. Mm? E, gero, e, iragarki taula dago eta iragarki taula argitaratzen dira Em, bueno, informazio publikotako anuntzioak eta e, egoitza fisikoetan argitaratzen diren egoitza fisikoetan normalean argitaratzen diren anuntzioak. Gero, e, egoitza elektronikotik joan daiteke em, boletinera, aldizkari ofizialera eta eh kontratazio elektronikora eta lan publikoaren eskaintzetara eta gero, egoitza elektronikoak badauka beste menu e, bat, e, eskubiko zutabean, eta menu honetatik joan daiteke zuzenean nire gestioak atalera, eta gero, e, agertzen dira Eusko Jorlaritzaren e, kontaktuen datuak, Eusko Jorlaritzarekin harremanetan sartzeko, telefonoaren bidez, em, e, webgunearen bidez, eta bar. Eta gero, hemen ere agertzen dira egoitza elektronikoaren tresnak. Ordainketa elektronikoa, dokumentuak egazta, egiaztatzeko tresnak, ziurtagiriak e, instalatzeko jarraibideak, eta bar. Egoitza elektronikoaren ezaugarri nagusia da, egoitza elektronikoaren bidez, gobernuarekin tramite guztiak egin daitezkela, segurtasun osoz. Eta egoitza elektronikoan ere errezagoa izaten da gobernuaren zerbitzu elektronikoak aurkitzea.